sortea bat egin nahi dizut zuriko bide meretzi eraginduzun dena horreitu dadin biharreta etzi zuri eskerrak deskurritu
Turismoan hor jarraitzen dute itxu, ze aldaketak egonagatik batzuk dabiltza berdintzu. Eskasiaren infernua da, antzientzat paradisu, komun papera sentitu baita, lehen aldiz garrantzitsu. Ikusezinen bertze aldean horra gertu zaigu zaintza, doako azen eraikin horrek zenbat bilintzi balantza. Koronavirus eman diguzu feministoi konfiantza, premizkoa dela ikusaraziz inork bazuen zalantza. Emakumeon bizkar gainean da doain hain bertze urte, umeak zaharrak zaurgarrienak zainduzia deusen truke. COVID maitea honetan ere baduzu dute. Da bitartean ospitaleak jarri dituzu gainezka, denak hartatu alkote diren da sendagileen kezka. Ez da hain zaila hain tolaketa, ta gobernuari eska, mediku gehiago jarritzazue, polizi beharrik ez da. Ospitaleak bete dituzu ta herriko plazak ustu, baina ikasi dezakegula eginen nuke apustu. Beraz etzagun eman diguzun aukera ona zapuztu, inorketzuen ta gizarte hau zuk bezain ongi biluztu. Beraz etzagun eman diguzun aukera ona zapuztu, inorketzuen ta gizarte hau zuk bezain ongi